Bueno, denok dakigun moduan, Gobela ibaiaren obra dagokienez, ari dira eta martxan daude, nolabait obra aurreratuak deitzen diotenak, ezta? Eta ari dira martxan, nolabait alde batetik, udalak euren bere konpromisoarekin bete ditulako. Eta hori dela eta alkate honek lidergoa hartu zuen eta beste alderdiekin eta uholdetzako antolatutako batzar berezioaren bitartez alde batetik uraren proiektu orokorra aprobatu zen osoko bilkuran eta beste aldetik jarri zen uraren eskutan jarri ziren behar ziren terrenoak, bai jabego pribatuak eta bai publikoak, eta beraz obra aurreratu horiek martxan jarri ziren. Baina aurkitu gera, obra horren garapen momentu horretan, aurkitu gera, intzidentzia berri bat sortu dela, kasu honetan, urak ez ditulako bete behar zituen, nolabait, neurri zuzentzaileak Pez Espinosoari dagokionez. Ez betetze hori provokatu egin du Aldundiaren interbentzioa nolabait, ze azken batean Aldundiak dauka eskumena superbizatzeko eta begiratzeko azken batean normatiba berezi hori betetzen dela. Eta beraz, gaur egunean, obrak gelditzeko arrisku garbian aurkitzen gera berriz ere, eta denok dakigu zer dakartzan hori batez ere auzokideen lasaitasunerako. Kasu honetan, arrisku hori aurre egiteko dagoen irtenbide bakarra da urak taxaktiboki eta kontundenteki akreditatzea, justifikatzea Aldundiaren aurrean obrak jarraitu behar direla pertsonentzako kalteak eskertatzeko edo uholdeak berriz eskertatzeko arriskori aurre egiteko beharrezkoak direla. Hori justifikatu behar du urak Aldundiaren aurrean egoera honi irtenbide bat bilatzeko momentuan. Eta beraz, alde horretatik, bi mezu garbi nire aldetik. Alde batetik, kontzientea gerala, obreren garapena gauza komplikatua dela, alde teknikotik ikusita eta alde legalatik ikusita. Baina gure pazientzia nolabait mugaba dauka eta ezin dugu nolabait behin eta berriro horrelako egoeratan geure burua ikusi. Obrak egin behar dira denon lasaitasunerako. Badaramatzagu 3 urte obra hauekin bueltak ematen. Eta pixkat ja nekatuta gaude ikusita behin eta berriro oztopo gehiago sortzen direla. Eta eskatzen dugun bakarra azken batean zera da, instituzio bakoitzak bere beharrekin, bere obligazioekin betetzea, bere konpromisoekin betetzea, eta azkenean obra aurreratu hauek egitea. Hori da nahi duguna eta hori da eskatzen duguna denon lasaitasunerako. Eta hortan ari gera lan egiten eta hortan murgilduta gaude. Eta ari gera lan egiten bai Bizkaiko Aldun nagusiak eta bai urarekin. Eta hortan jarraituko gara irtenbide bat bilatzeko helburu horrekin.